Euskal Herri Irratian Pasahitza... 20 urte baino gehiago daramatza Euskal Herri Irratiak euskara hutsean emititzen Iruñerrian. 20 urte hauetan lizentzia lortzen saiatu den arren, Nafarroako gobernuak behin eta berriz ukatu egin dio. Orain, Nafarroako gobernuak legeak jaso gabeko hainbat irratikaten emankizunak bertan behera ustea ebatzi du. Tartean, Euskal Herri Irratia eta EITB komunikazio taldeko Euskadi Irratia eta Radio Euskadi. Haien frekuentziak noaingo aireportuko aire segurtasuna arriskuan jartzen dutela argudiatuz. Mikel Bujanda, Euskal Herri Irratiko zuzendariak, Euskal Herri Irratiko antenek ez dutela inoiz noaingo aireportuko aire segurtasuna arriskuan jarri jakinarazi nahi izan du. Horretarako, Nafarroako parlamentuan hainbat froga aurkeztu ditu. Gaurko honetan etorri gara egia da, irudiak, mapak, agiriak, dokumentoak eta ekarri ditugu ez. Orduan, ez bakarrik guk hitzez esaten duguna baizik, egiaztatzeko esaten ari garen hau egia dela. Orduan, zerrekin etorri gara, lehendabizi mapa eta irudi batzukin. Erakusteko Erreniaga mendi gainean, bai, hortxe daukagula guk antena, eta beste antena pilo bat ere badagola. Eta gertatzen da, badala gune bat, gune konprometitua esan dezakeguna, AENA, hegazkinen konpainiaren antena sistema, eta hortik gertu beste irrati eta bestelako antena asko dago. Baina gurea ez dago hor, eta hori da lehendabizitik erakutsi nahi izan diguna, geurea hor aparte dago, hortik aparte. Baina garantiarik handiena da bestelako dokumentu bat, proba zientifiko bat. Geure frekuentzia, geure emisioak zabaltzeko erabiltzen duguna da 91,4. AENak bere reklamazioak egin ditu frekuentzia jakin batean, 124,8. Teknikoki, zientifikoki ez diteke geure frekuentzia horrekin problemarik sortu esandako beste horretan. Eta hori ez da iritzi bat, hori ez da uste bat, baizik hori da radiofrekuentzien propagaziorako legea, lege fisika da. Hortaz, horrekin, oinarri horrekin, mantenitzen dugu Euskal Herria Irratiak ez duela sekula sortu problemarik, interferentziarik AENak reklamatzen duen puntu horretan. Nafarroako gobernuak Euskal Herria Irratiari oztopo ugari jarri dizkio bere sorreratik. Mikel Bujandak ez du ulertzen zen izan daitekeen horren arrazoia. Ezin pentsa diteke zenbat lan eta zenbat ahalegin egiten ari diren geuri kontra egiteko. Epaitegian ikusten ari gara, oraindik ere badugu auzi bat epaitegian, eta etzazula nor nahi, ez, Diputazioko zerbitzu juridetako nagusia hortxe dabil buru belarri geurearekin tematua. Zergatik? Egia esan da ez dugu oso garax ulertzen. Izenagatik, Euskal Herria Irratiagatik, edo, ez dakit, gu zertan ari gara. Hemen Iruñalde honetan, Iruñerrian, hemengo jende euskaldunaren zerbitzuko eskaintza bat egiten, komunikazio zerbitzu bat. Horren garrantzitsua da egiten ari garena, horren besteko lan hartzeko gure kontra, edo besterik gabe, ja da fijazio bat, ez dakit, biratu beharko litzateke alde horretatik zerbait, ez? Oztopoak oztopo Euskal Herria Irratiak lanean jarraitzeko asmoa du. Hortaz, parlamentuan, alaxe esan dugu, zuzen gabekeria da, ez du oinarririk ez du funtsik egin diguten errekerimenduak, baina horrekin batera ere, beste gauza bat esan dugu, geuk ez dugu sekula soka tenkatu nahi izan, ez da orain ere, eta geure eskubideari eutsiz, geure eskubideak aldarrikatzen jarrituta ere, mendian, Erreniaga mendi gainetik egiten ari garen emanaldiak moztu, eta beste nubaitetik jarraituko dugu emititzen, eta nagusiki hori delako gure ustez egin beharrekoa jarraitu, hemengo euskaldunentzat komunikazio zerbitzu hori eskaintzen.